Egunon lagunak, kaixo, gaur otsailak 23 bete ditu eta hemen gauz, KZ-Uneko YouTubeko kanalean gaurko solasaldiaren inguruan. Gogoratu, KZ-Unaren kanala gogoko batuzue, behan me gusta dalakoa dekozuela. Eta baita ere egin zaitezte gure kanalaren arpidetu. Gaurkoan zeri buruz hitz egingo dugu, gaurkoan NFC-ari buruz hitz egingo dugu. Zertarako balio dauen, erabilerak eta aholkuak. Nire izena Eneko da, KZ-Uneko langilea, eta hemen ordu erdiz ibiliko gara, olako solasaldi txiki honetan. NFC-aren inguruan hizketan. Hemen adibidez, badeko daz olako txartelak. Imaginatu, gaurtik aurrera, etorkizunean eta olako txartelik ez erabiltzea eta beti edonon gure mugikorra, gure telefono mobilera erabiltzea. Horretarako erabiliko dugu NFC dalako teknologia. Hau da, gauza asko eta asko mobilerakin egiteko eta txartelak etxean usteko. Beraz, ekin diezaiogun bada, solasaldiagaz eta guazen aurrera. Zer da NFC-a, zertarako balio duen, erabilerak eta azkenean aholku batzuk ikusiko ditugu. Hor pantailan ikus dezakezuenez, NFC-a zeri buruz ari gara, Near Field Communication, NFC dalakoa, edo eremu hurbileko komunikazioa. Aririk gabeko komunikazio teknologia, irismen laburrekoa eta maiztasun handikoa. Gailean arteko datuak trukatzeko aukera ematen dauena. Azken binean NFC siglak hor dekozuez, Near Field Communication, eta azkenean komunikazio moduko bat izango da, Bluetooth antxerako bat, eta tramankulu desberdinen arteko komunikazioa. Irismen laburrekoa, hau da, distantzia txikikoa, maiztasun handikoa. Hau da, bi gailuen arteko komunikazioa, baina gauza da, bi gailuek bata bestearen ondoan egon bihar direzela. Geroago ikusiko dugun moduan. Beraz, teknologia hau erabiltzeko bi gauza behar direz. Alde batetik smartphone edo mugikorra, bestetik beste gailu bat, eta azkenean zeure telefonoek NFC teknologia hori izatea. Hala ere, aurrerantzean honi buruz gehiagotan hitz egingo dugu. Ekin diezaiogun bada aurrera. Orain, gaiaz hasi baino lehen adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hori ikusten duzuenez, begira, hor dekozue. Alde batetik datafonoa eta bestetik zuen mugikorra. Adibidez, dendetan erosketak egiteko. Txartela erabili beharrean zire erabiltzen duzue, mugikorra zuzenean. Datafonetik mugikorra pasatu, pausu batzuk eman mardirez, baina geroago ikusiko ditugu. Baina hor adibidean, irudian argi ikus dezakezue. Datafonoa eta bai smartwatch, hau da, telefonoaz eta baita ere, erloju inteligenteagaz ere ordainketak egin ditzakezu ez. Zeuen telefonoak edo mugikorrak eta kasu honetan erlojuak teknologia NFC badeko ordainketak berdin egin ditzakezu ez. Hori irudian badeko zue adibide ederra. Gero, bankuetxetan ere identifikatu zaitezkete. Normalean gaur egun banketxera joaten gara, txartela hartzen dugu, txartela sartu, geure pina sartu eta gauz sistemaren barruan. Orain teknologia honegaz, bankuetxe askok eta askok hau esarri dute eta guk zuzenean geure telefonoagaz tramitea egin dezakegu. Hau da, bankuetxetan identifikatu. Fitxategiak mugikorren artean, hau da, telefono bata bestean ondoan ipini eta euren arteko komunikazioa sartu eta batetik eta bestera datuak pasaditzakegu, edo argazki, fitxategi, dokumentu, bideo edo dana dolakoa. Hau egiteko alternatiba asko dago, baina NFC-a horren artean dago. Gero, norbanakoaren identifikazioa. Geroago ikusiko dugunez,
NFT erabilteko badausolako etiketa dalako batzuk. Etiketa hauen bitartez, geure burua identifikatu dezakegu. Gauza asko egin ditzakeguz, baina hau aurrerantzean ikusiko dugu, bale? Gauza da hori, NFT-a eta bere etiketak. Autoa zabaltzeko, oraindik hau ez dugu normalean ez da erabiltzen, baina marka asko eta asko ja ari direz olako teknologia esartzen, hau da, ja, autoa zabaltzeko giltzik ez dugu behar. Zer behiko dugu? Geure telefonoa. Telefonoa hortik pasa eta autoa arrankatu edo atea zabaltzeko. Momentuz, nik behintzat ez dut erabiltzen eta jende gehienak ez da bililiko, baina etorkizunera begira, hau izango da erabiliko dana. Identifikazio eta sarrera. Etxera sartzeko, portalera sartzeko, edo gehien bat, igual egunotan, lantokietara sartzeko erabiliko da. Betiko txartera edo klabea erabil beharrean, zuk mobila hortik pasa, atea zabaldu eta aurrera lantokira, etxera edo zintokitara sartzeko. NFT teknologia. Zer esan dezakegu? Gehien bat NFC teknologia 2003 urtean onartu zen. Oin dela urte asko, 2022an gauz, imaginatu 2003a. Gauza da 2008 arte ez zela telefonetan edo mugikorretan ezarri. Askok eta askok gogoratuko duzu ez dakit 2008an non zeundete, edo 2008an zein telefono zeneukaten. Baina 2008an Nokia markako telefonotan NFC teknologia sartu zuten. Telefono batzuetan, basikoetan ez. Azkenean, Bluetooth teknologiaren antzera, fitxategiak telefono batetik bestera elkartukatzeko erabili izan zen. Hau da, bidali iezadazu argazki bat, NFT-az egiten zen. Gaur egun argazki bat bidaltzeko, WhatsAppa bidaliko dugu. Baina urte horietan, telefono asko eta askoen artean, teknologia hau erabiltzen zen. Gero, gailu mugikorretan erabiliko duzu, bai smartphone edo tabletetan adibidez, edo smartwatchetan, erlojuetan ordaintzeko. Eta azkenean, zein da helburu nagusia gailuen arteko datu trukaketa. Datu asko izan daitezke, gero ikusiko dugu, baina azkenean helburua da elkartrukea. Datu elkartrukea. Datu kopuru handiak transmititzeko baino gehiago, hau da, 1000 argazki ez dizkizut bidaliko. Berehalako komunikazioa erabiliko da, hau da, bat-bateko komunikazioa. Ekipoen artean, hau da, gailuen artean, mugikoen artean, edo pertsonen artean. Identifikatuta balioztatzeko. Transferientzia tasa edo abiatura 4,000 kilobait. 404 kilobaiteko abiadura izango da. Hau da, azkarra da, azkenean bat-batekoa. Imaginatu dendara zoazela, ordainketa momentuan bertan egiten duzue, bat-batean. Segundu batzuetan ja, helburua bete dozue. Beraz, transferentzia tasa eta azkenean abiadura. Transferentzia tasa zer da? Transferentzia tasa, sare telemetiko baten bidez, datuen garraioaren benetako abiadura dugu, hau da. Datuen garraioaren benetako abiadura. Normalean, segundu megabaitetan neurtzen duena, hau da. Segundu batean, ez dakit zenbat megabait. Normalean, hori izaten da transferentzia tasa. Eta NFC-aren kasuan, nahiko abiadura azkarrekoa dugu. Hau da, bat-batekoa momentuan egiten dana. Ez duzu zertan itxaron behar. Izan ere, gogoratu ere denda baten txartel bategaz ordaintzen duzuenean, ordainketa momentuan egiten duzue. Ez duzue hor zertan minututan itxaroten egon behar. Ordainketa momentuan egiten da. Eta NFC-arekin jarraituz, abantailak komunikazioaren abiadura. Bat-batekoa, hau da. Azkenean, betiko roia da. Azkar egin nahi du gauzak, honegaz azkar egingo duzue. Berealakoa, hau da, ez da gailurik aurretik parekatu behar. Hau da, ni denda batera banoa, datafonoa aterako didate, nik mobila datafonoaren gainean jarriko dut, eta
prozesua momentuan egingo da. Ez naiz lehenago joan behar, edo Bluetootharekin azkenean hori egiten dugu. Adibidez, kasku batzuk erosten ditugu, eta gure telefonoa kasko horiekin parekatu edo konektatu egin behar ditugu gero erabili ahal izateko. NFT-agaz ez da olako konexiorik egin behar, bat-batekoa. Edo, imaginatu bebaia batean, Bluetooth teklatua erosten duzuela. Bluetooth teklatu hori zeuen smartphone, tabletegaz edo ordenagailuaz parekatu behar duzue. Bluetooth aktibatu, jarri, parekatu eta gero erabili. Gero, badeko desabantai bat, hau da, irismena, zerkani edo tanatalakoa, hau da, gailuen arteko distantzia. Normalean, 5 zentimetro izaten dire, baina gehienez 15 eta 20 zentimetrotara. Hau da, zuk lantokira basoaz eta zeure mobilagaz atea zabaldu nahi baduzu, mobila hartu eta mobila aparatuaren ondoan ipinten duzu. Igual, ez dauz, ez 5 zentimetro. Eta momentuan atea zabalduko da. Orduan, gauza hori da, mobila eta aparatuen artean distantzia oso txikia. Hau da, irismena. Gehienez 15 edo 20 zentimetro. Beraz, abantailak komunikazioa bidura eta bat-batekotasuna. Desabantaila zergania, irismena. Hau da, 15-20 zentimetro gehienez. Eta NFT komunikazio hau nola sortzen da? Indukzioz sortzen da. Eta dinozu indukzioa, baina zer da hori indukzioa? Hau da, hurbil dauden bi gailuren antena kiribilduen bidez sortzen den eremu magnetiko bati esker. Hau da, bi aparatu horien artean eremu magnetiko txiki bat sortzen da, NFC-a dala medio, bi gailu horiek NFC-a daukate, hori da, eremu magnetikoa sortu eta prozesua sortu egingo da. Eremu magnetikoak karga elektrikoen mugimenduaren, hau da, elektrizitatearen fluxuaren ondorioz sortutako indar eremua da. Fluxu hori distantziarekin gutxitzen da eta eremu hori sartzean prozesua bilakatu egingo da. Hau da, eremu magnetiko hori sortuko da gailuak ondo-ondoan dauzelako eta zeuek nahi dozuen edo ordainketa edo kotxea zabaldu eta hori guzti hori sortu egingo da. Hau nahiko teknikoa da, dena den hori pizkatazteatzen nahi baduzue sartu zaitezte hori interneten eremu magnetiko NFT pin eta hori informazio asko izango dozue eskurai. NFT motak. Bi motak dira, edo aktiboa edo pasiboa. Aktiboa, mugimendua gogoratu ere pertsona aktiboak edo pertsona pasiboak. NFT duten bi gailuek datuak irakur eta idatz ditzakete. Biek energia behar izango dute. Hau da, adibide bategaz hobeto ulertuko duzue. Hau da, datafonoa eta mugikorra. Hau da, mugikorrak bateria behar dau, energia, eta datafonoak bebai bateria edo konektatuta dau eta biek energia behar dute. Hau da, hori komunikazio aktiboa da. Hau da, bai smartphone, zein datafonoak energia behar dute prozesua egiteko. Gero, pasiboa, informazioa irakurtzeko gailu bat baino ez da aktiboa. Hau da, aktiboa bakarrik behar izango dau bateria mugikorra danean edo energia irakurketa hori egiteko. Adibidez, imaginatu, oraindik, askok eta askok QR kodikoak, hau da, QR kodioak erabiltzen dozuez. Baina imaginatu supermerkatu batera basoa ziela, eta produktu baten osagaiak ikusteko NFC teknologia erabiltzen dozuela. Mugikorra produktu horretara hurbildu eta orduan zegoen pantailan produktu horren informazioa agertu egingo da. Momentuz gaur egun NFT-a baino gehiago, igual hori erabiltzeko edo aplikazioren bat edo QR kodegoak erabiliko ditzazuez. Gogoratu, QR kodei buruz ere
itxaldiak badeko guzela sartuta kazetagunaren YouTubeko kanalean. Ikusgai 24 ordutan egunero. Beraz, aktibo eta pasiboa. Honi buruz ari garela, aktiboa, bi gailuek, hau da, imaginatu, bai datafono zein smartphone, eremu elektromagnetiko bat sortuko dute informazio bat trukatzeko. Modu honetan, datu fluxu bat, flujo de datos dalakoa, sortuko da, bi noranzkoetan, bai datafonotik smartphonera, zein smartphonetik datafonera. Adibide praktiko bat bai zein izango zen, bi telefono mugikorren artean datu trukaketa, hau da, bi telefono ditugu, hau da, telefono batek bestera datuak pasako ditu eta batetik bestera. Eta bi telefonoek bateria behar dute hori egin ahal izateko. Gero, aktiboa hor dekozue ere bai, argazkietan argi ikusiko dituzue bai, datafono smartphone edo bi smartphoneen arteko datu elkartrukaketa, hau da, NFC mota aktiboa. Pasiboari dagokionez, pasiboa. Gailu batek bakarrik sortzen du eremu elektromagnetiko, hau da, eremu elektromagnetiko hori gailu batek, adibidez, gure telefono mugikorrak, eta beste aparatuak, beste gailuak, eremu elektromagnetiko hori aprobetxatu egingo du informazioa trukatzeko. Adibide garbi bat, oraindik igual, geure herrian, igual ez dugu erabiliko, baina herri askotan, autobus edo metro, abonamenduen eredua aipatu dezakegu. Hau da, guk autobusera goaz, geure telefono hartu, autobusean aurkituko dugun aparatuan ipini eta aurrera badekogu geure bidaia eginda trukatuta. Hor adibidez, eredu bat jarri dizuet, argazki bat, autobus edo metro geltokitako aparatuetan. Hau da, geure mugikorra, geure smartphonea da aktiboa dana, baina autobusen edo metroan dekogun aparatua da pasiboa, datuak eskuratu eta aurrera. Beraz, aktibo eta pasiboa. NFT motak. Eta nola funtzionatzen dau? Hor badeko zuez olako eskematxu bat. Hau da, geure mugikorrean NFT-a aktibatuta izan bat dugu. Hala ere, geroago ikusiko dugu hori. Hori aktibatu, gero. Gailu igorlea, geure telefonoa, gailu hartzailera hurbildu behar dugu. Hau da, geure telefonoa ondo hurbildu. Gero, NFC-a dela medio, irismen laburreko konexio bat sortuko da, holako kanpo magnetiko bat sortuko da, eta orduan datuen elkar trukaketa egingo dugu. Hurrengo argazkian, holako hau baina pizkat handiagoa jarriko txuet, hobeto ikus dezazuen. Beraz, igorlea geure telefonoa, hartzailea datafonoa kasu hauetan, 5 zentimetrotara hurbildu, eremu elektromagnetiko bat sortuko da, eta kasu honetan ordainketa datuak pasako ditu. Hala ere, horretarako geroago ikusiko dugu, baina ordainketa egiten denean gauza da, geure telefonoan, geure bankuetxearen aplikazioa instalatuta dekogula. Hori bai, bestela ez dagoelako inongo ordainketarik egiten. Beraz, hor dekozue argazkitxua. NFC-a, azkenean orain zer ikusiko dugu, azkenean dinizu, leheneko. NFC-a, ondo dago NFC-a, baina nik konexio honekin, teknologia honekez zer egin behar dut, aurrerantzean olako adibidea jarriko dizkizuet olako argazki batzuetan. Hor dekoz olako partada, baina goazen bada aurrera, adibidez, identifikazioa, ateak, sarrerak, geure identifikazio pertsonala, gure DNI-a edo gure nana, gidabaimena, etorkizunean, azken finean, imaginatu leku baten DNI-a ateratzen dozuela, igual norbaitek, gaur egun kodigo QR-gaz egiten den moduan edo COVID pasaport nosbait ez dizuete olako COVID pasaportea edo non eskatu, pertsonak telefono atera eta eskaneatu, NFT-az olakoak egingo ditugu. Ate, sarrera, identifikazio, sarraianan eta girabaimenari dagokionez. Datu trukea,
museo askotan informazioa lortzeko, sarrerak balioztatzeko, txarter pertsonalak, produktuen informazioa jasotzeko imaginatu olako denda baten zaudetela, gauza oraindik leku askotan ez dela jarri, baina noizbait leku batera basoazte, museo batera eta batean hori ikusten baduzu olako makina NFC logotipoa ikusi, eta hor dekozue aukera zuen mobilagaz, ondana hori guzti hori ekiteko. Dena den gero ikusiko dugu zuen mobilak NFC-a dekona da ez. Hori gero ikusiko dugu. Gero, gailuen sinkronizazioa. Hau da, gailu adibidez Bluetootha erabiltzen dugunean, gailu bioiek, imaginatu olako kasko inalambrikoak, teklatu inalambrikoak, olakoak egiteko Bluetootha dela medio biak parekatu egin behar, hau da, konektatu. NFC-az abiadura lortuko dugu eta bien bioiek ez direz parekatu behar. Gure gailu mugikorra, autoarekin, Google Auto, Bluetooth etxungailuak, eta bebai gaur egun aparatu domotikoak, hau da, mobiletik argiak etxean jartzeko, pertsiana gora eta pertsiana bera, jende asko bebai kalefazioa jartzen dau domotikako aparatu egaz, gailuak sinkronizatzeko NFC-a erabilgarri deko zuen, Ekintzen automatizazioa, gaur egun, gaur askotan ez direz erabiltzen, baina NFC etiketa dalakoak saltzen dira. Sare sozialetara zuzentzeko, wifi saretara konektateko, mugikorrean modo avion edo ezgo gaitu aukera ipinteko, mezuak bikatzeko, edo deiak egiteko. Eta NFC etiketak dinozu baina berre, eta hauek zentzu dira, erosi egin behar dira, edo non dauz, edo zer da hau, hor deko zuez eskumaldean, badeko zuez olako argazkitxo batzuk, olako etiketa txikitsuak dire, eta askotan erosi eta ez dakit non imaginatu etiketa erosi eta hor pegatu itxatxi dezakezu, NFC etiketa idatzi ondoren, hau da, hauek konfiguratu behar direz, baina hori beste itxalde baten ikusiko dugu. Erabiliko dugun lekuan utzi, adibidez, eskuan jarri dezakegu etiketa bat, hau da, hemen etiketa itxatzi. Gero, atzealdean itxaiz jarri ondoren, mai batean, kotxean, eskuan jarri dezakegu. Eta orduan, imaginatu etiketa hori nik hemen ipinten dut, hemen pegatu. Hor, imaginatu, lantokira noala. Hori etiketa horra hurbildu, eta orduan adibidez imaginatu atea zabaldu egin behar dela. Programaturik dagoela etiketa horregaz horra jarri eta atea zabaldu. Etiketa horiek konfiguratuz 1000 gauza egin daitezke. Etiketa horako bat kotxan jarri, telefonoa hor ondoan ipini eta atea zabaldu. Horiek dekozuz NFC etiketa dalakoak. Horiek erosi egin behar direz konfiguratu eta jarri. Hala ere, aurrerantzean baliteke NFC etiketa horiei buruzko itxaldiren bat planifikatzea. Izan ere, etorkizuna begira nahiko interesgarria baita. Gero, normalena gaur egun nik adibidez askotan egiten dut, edo behintzat gogoratzen da zenean. Hau da, kreditu txartela erabili beharrean mobilera erabiltzen dut, ordaintzeko, edo nire bankura joateko, edo kajeroan olako kudea eta kajeroagaz gestioak egiteko. Gauza da nire mobilak NFC-a izan behar duela, NFC-a aktibatuta eta gogoratu. Erraza bada, baina edo ordainketa bat egiteko, edo kajeroagaz harremanetan ipinteko, nik nire mobila datafonoaren gainean jartzen dodanean, mobila desblokeatu behar dut. Nire pinaz, edo norbatxuek patroia dekozue, edo aurpegiagaz. Hau da, zuk datafonotik horrela pasa eta ordainketa ez dozu egingo. Hau da, mobila desbloketa egin behar dozue, azkenean segurtasun pizka bat emoteko. Beraz, horregatik lasai egon zaitezkete. Ordainketa egiten duzunean, desblokeatu edo pina, edo zenbakia, edo patroia, edo zeuren aurpegia erabiliz. Baina normalean gaur egun
horretarako erabiltzen da. Beraz, egunen baten hortik erosketaren bat egiten basaudete, eta norbaitek datafonotik edo erlojua edo mugia pasatzen badu, gogoratu NFC dela medio ordonketa egiten ari dela. Gero, baina azkenean, dinosu, nek ondo da guzti hau, baina zer, nire mobilak zer? Nire mobilak badeko NFC dalako teknologia, ointxe bertan, komentatuko txuet argazki batzuk dela medio, zeuen telefonoak NFC-a deko nala ez. Eta gogoratu, aurrerantzean, mobil berria erosi bat baduzue, gogoratu, begiratua NFC-a dekon ala ez. Bale, imaginatu, Apple dalako iOS edo Apple iPhonea badeko zue, hor pantailan badeko zue, gutxienez zeuen modeloa iPhone 6a izan bar dela, edo hortik gara. 6, 6S, 7, 8, 10, 11, 12, eta edo 13. Dena den, zeuen hor badeko zue esarpenak, ajustes dalako ikonetxoa, eta hor badeko zu general, información, hor badeko zu edo versión software, edo nombre de modelo. Hor adibidez, ikusten duzue, iPhone 12, baina 6 edo 6tik gora. Telefono hori badeko zue, zeuen badeko zue, dena den, zalantzare badeko zue, deitu iezagozu kazetagunena, eta etor zaitezte eta konprobatuko dugu. Gero, imaginatu Android sistema eragilea duzuela. Xiaomi, Realme, OnePlus, Sony edo dana dalako. Azkenean, imaginatu marka asko dagozela. Hor, ajustesen barruan badeko zue konexioetan Bluetooth, Wi-Fi, konexioen barruan begiratu NFC-a aktibatuta deko zuen ala ez. Wi-Fi, llamadas Wi-Fi, Bluetooth, normalean nola ipinten dau, NFC eta pago. Begiratu haber pestainak txu hori ero aktibatuta deko zuen, Eta ordainketaren bat egin bar badozue, gogoratu hori NFC-a jarrita egon bar dela. Eta baita ere, ordainketa bada, zeuen bankuetxeko aplikazioa, App Storetik edo Play Storetik jeitsi eta instalata izan behar dozuela. Bestela ezin dara egin. Hor pantailan argi ikusten duzue. Bestela gogoratu, etor zaitezte eta konprobatuko dugu. Akzeso direkto dalakoetan edo badeko zue, gogoratu zuen mobileko pantailatik goitik bera, eta hori askotan egoten da Wi-Fi, datos, linterna, NFC. Hortik ere konprobatu dezakezue. Pizkanaka bukatzen goaz. Eta labur bilduz, gogoratu, NFT dalako teknologia QR kodeen alternatiba izan nahi omen zuen. Kamera erabili barik, erabili zitekelako, gogoratu QR kodeak irakurteko kamera behar dozuela, baina NFT dalako hau erabiltiko ez dozue kamerarik behar, zuzenean mobila hortik jarri eta horrekin nahiko. Mugikorra hurbildu eta informazioa bat-batean. Hau da, instantaneoa esaten dena, bat-batekoa. Erabilera erraza eta segurua da. Informazioa momentuan dekozue. Hau da, imaginatu, ate bat zabaltzeko, momentuan mobila pasatu, tatea zabaldu. Ordainketa goazto kontura ere bateko, eta lehen ikusi dugu moduan, erabilera asko dekoz. Hala ere, gaur egun, igual erabili gitxiago deko, baina etorkizunera begira, gero eta gehiago. Gero, berelako komunikazioa abiadura, hau da, abiadura handia, eta adi, kontutan izan behar dozue transmisio distantzia. Telefono mugikorra, tableta edo erlojua, terminaletik gutxienez 20 zentimetrotara badago soilik funtzionatuko dago. 20 zentimetro. Azkenean baliteke igual 20 zentimetro be asko izatea. Gutxiago bada, hobe. Normalean, gogoratu, eredu hartu, datafonoa, ondo-ondoan ipinten dugu. Beraz, eredu hori hartu.
distantzia transmisio laburra. Segurtasuna dinosu azkenean segurtasuna gora eta bera. Askotan, azkenean segurtasunak burua uste asko ematen dizkigu. Gogoratu, transmisioaren abiaduran eta gailuen arteko transmisio eremu laburrean oinarritzen dela NFC-a. Hau da, abiadura, eremu elektromagnetikoa eta distantzia. Horrek, datuak aldi berean bidaltzea eta jasotzea ahalbidetzen du. Transmisioa abiadura handian, transakzio seguruak egitera oso egokia izanik. Beraz, gauza da, abiadura, eremu elektromagnetiko txiki horri batu eta orduan horrek segurtasuna emango diola. Beraz, segurtasuna dela eta lasai ibiliz, holako distantzia txiki horrek segurtasuna handia emango diolako. Beraz, gogoratu, segurtasuna. Mila esker hor egoteagatik, hemen ibili gara, gaur asteazkena, Kafetagunean, Kafetaguneko YouTubeko kanalean, hemen zuzenean eta esklusiban, gogoratu, hitzaldi gehiago ditugula eta hitzaldi hau berbera, bihar goizeko 12etan emango dugula. Baina gazteleraz izango da. Jarraitu gaitzazue Kafetaguneko Instagram, Facebook, YouTube eta Twitterreko sare guztietan eta gogoratu zalantzarik izan ez gero, deitu iezagozue, zeuen, hurbilenen dekozuen Kafetagunera. Ondo pasaguna, ondo izan zaitezte eta hurren arte. Agur!